Ya, eso ya existe Y dije, como una vez me falló, dije, yo por si acaso pregunto. Es que Vamos a bajar eso un poco, donde no salga la foto. Eso es. Vale, ahora me venís a mí, me echáis un poquito más el teléfono hacia la Vale, levanta un poco más. Cuando tenéis ahí. Vale, listo. Honek eskaini digun esperientzia zuekin konpartitzera, eta prentsaurreko horretan sortu zen galdera bati erantzuna ematera ere bai. Norbaite galdetuzun gaur, interneten bitartez ordenadorerako aurkeztu diguzuen tresna honek izango du erabilerarik mugikorrean, eta esan genizuen baietz, horretan ari ginela, eta orduan gaur lehenengo partearen balantzea egitez gainera, tresna mugikorretarako prestatu dugun aplikazio honen berri emango dizuegu. Beraz, gaurko albiste izango litzake hori, ezta? Badagoela app bat eskuragarri, une oro indarrean dagoia, prest dago, eta aukera ematen du Android eta iOS mugikorretarako aplikazioa jaisteko, eta aurrekoan bezala testuen bateko itzulpena egiteko, idatziz, baina baita ere, ahotsezko sarrera baten bitartez, testu hori itzulita ikusteko. Lehenengo partea aurkeztu genuenean, ez geneukan tresna behar bezala bataiatuta, orain proiektua geratuta dagoela, proiektuak izen propio bat izango du, izen berezi bat izango du. Itzuli. Itzuli izango da, lehenengo fasean aurkeztu genuen bezala ordenagailu batetik sartu eta interneten itzulpenak egiteko tresnari emango diogun izena, baina baita ere aplikazioari eman diogun izena. Beraz, hemendik aurrera, bat-bateko itzulpen bat egin behar duenak, gogoratu behar duen berba edo hitz bakarra da hori, itzule. Eta esan genizuen bezala eta erabiltzaile dago, eta gaur aukera izango dugu gainera zenbat erabile izan ditun, eta ze joera izan duen aurkezteko, Xaberrak egingo du hori ondoren, ordenagailutik sartu ezkero, fijo batetik sartu ezkero, euskadi.eus itzuli helbidean dago lehen aurkeztu genizuen tresna hori. Nik berriro usten badidazue, aurrekoan pixka bat egin, baina berriro egin nahiko nuke kontestu batean ipini tresna hau. Eta kontestu honek bi ezaugarri ditu. Batetik, hizkuntzaren teknologiak, komunikazioaren teknologiak, mundu digitala. Eta bestetik, mundu berri honetara egokitzeko euskarak dauzkan premiak egin behar ditun aleginak eta dauzkan baliabideak. Beharrezkoa ikusten dugu, hitz egiten dugunean agenda digitalaz, edo hitz egiten dugunean hizkuntza teknologiez, beharrezkoa ikusten dugu euskara hor txertatzea. Eta euskara ezin daiteke izan atal bat. Euskarak zeharlerro izan behar du, zeharreko gaitasuna izan behar du. Eta momentu honetan, Eusko Jaurlaritzan 2020 urterako garapen sailetik kudeatzen ari garen agenda digital horretan, helburua da euskara izatea elementu transversal bat, zeharkako elementu bat eta ez atal bat. Eta horrek eskatzen digu proposamen berriak ezagutzea, garatzea eta aurkeztea. Horretan ari gara lanean, eta hor kokatzen dugu besteak beste itzuli. Eta bestetik, itzultzaileen arloa dago, Jaurlaritzak etengabeko ahalegina egin du, momentuko teknologia ezberdinak erabilita, euskarak hor presentzia bat izan zezan, eta itzultzaileen mundu honetan izan den aurrera biderik nagusienetako bat izan da itzultzaile neuronalak deitu direnena. Alegia, gure burmuinaren funtzionamentua ikertu eta kopiatzen duen funtzionamentua, esango genuke. Eta tresna berri honek eta aukera berri honek aurrera bidea handia ekarri dio euskarari mundu honetan, eta itzuliren bitartez, konprobatu ahal izan dugu,
maila handiko itzulpenak egin daitezkeela. Gero, Xabierrek datu konkretuak emango dizkizue, beraz ni ez naiz datuak zenbatzen hasiko, baina bai nahi nuke egin balorazio bat nahi baduzuek kualitatiboagoa. Erabiltzaile askori galdezka ibili gara, zer aurkitu duten tresna honetan. Eta atzo, irizpide propioa eta garrantzitsua daukan lankide batek esan zidan, itzuli izango dela garai bateko administrazio bulegoetan, kalkuladora bat iristeak ekarri zuen moduko eragina izango duen tresna bat. Batuketak berdin egin behar dira, lehen eskuz eta buruz egiten genitun, orain tokeri gehienetan, edo kaja registradora, edo kalkulagailuan bitartez egiten ditugu, itzulpenekin antzeko zerbait gertatuko da. Lehen bat-batean eta eskuz, edo makinaz egiten genitun horiek, edo lan horretan, orain tresna potente baten itzuliren laguntza izango dugu. Ohar bat ere egin behar da, norbaitek pentsa lezake guztiz aldatuko dela gure bizimodua itzuli honekin eta itzultzaile hauekin. Egia da, gure bizimodua asko erreztuko dutela. Batez ere, maila administratiboan, presazko lanak egin behar ditugunean, bat-bateko gaiak bi hizkuntzatan aurkeztu behar ditugunean, eta laizteri lutan edo lautan, eta horretarako tresna garrantzitsu bat izango da. Baina, naiz eta gure garunaren funtzionamentua kopiatu, ez da gure garuna bezin perfektua, eta beraz, euneko altu batean emaitza honak ematen dituen arren beti beharko du, pertsona baten bide laguntza, tekstu horiek egokitzeko eta zuzentzeko. Beraz, uste dugu, kontestu berri batean sartzen gaituela, tresna honek eta teknologia honek, eta horretara egokitzea izango da orain danon lana, ez da. Entzun dut gelaren batean irakasle batek esan ziela bere ikaslei, tresna hau bazegoela, baina bazpare ez erabiltzeko asko, eta erabiltzen zutenean errepasatzeko. Azkenean, hizkuntzak bere arauak ere baditut, tresnak ez ditu danak ezagutzen, eta hizkuntzaren eredu hori egokia izan dadin, beharko du beti personaren aportazioa, ekarpena eta gainbegiratzea. Entonces, cuando del momento de presentar este segundo desarrollo de Itzuli, esta vez en forma de aplicación para soportes móviles, estamos hablando de una herramienta que va a tener una utilidad enorme para los miles de personas, cada vez más miles de personas que utilizan el euskera y el castellano todos los días. Algunos lo hacen en el trabajo, otros lo hacen en el ocio, otros lo hacen de cara a consumos culturales, se dan usos de todo tipo, pero contamos con Itzuli, que va a ser una herramienta fundamental para facilitar la vida, el trabajo y el ocio a muchas personas. En ningún caso podrá sustituir a los traductores profesionales. La traducción tiene mucho de interpretación y es algo que los elementos tecnológicos todavía no han conseguido desarrollar o no han conseguido parecerse tanto a la mente humana. Pero sin duda con Itzuli contarán con un colaborador importante y efectivo. El desarrollo que hoy presentamos es la aplicación para móvil de la propuesta que os presentamos hace 2 meses, cuando empezamos a hablar del traductor neuronal. La tarea no finaliza aquí. Como luego comentará Xavier, es una herramienta que tendrá que ir adecuándose y mejorando día a día y con el tiempo, cada vez más, pero creemos que en estos momentos, pues a través de Itzuli, estamos en condiciones de dar un paso muy importante para las personas que profesionalmente deben utilizar las 2 lenguas de la comunidad autónoma, o incluso para las personas que, conociendo las 2, pueden tener dificultades, ¿no?, para su uso escrito en momentos determinados. Beraz, zergatik orain APP hau, zuen galderatan orain dela bilebete, argi ikusten zen behar izan baten premia, ezta? Eta behar izan horri erantzuna emateko premia, ikerketa teknologiko guztiek esaten digute, behin adien batetik gora, ordenagailua gero eta gutxiago erabiltzen dela, eta gero eta gehiago erabiltzen direla euskarri mugikorrak, ezta? Tabletak, baino gehiago, telefono mugikorrak. Orduan, beharrezkoa zen euskaldunontzat eta euskararentzat, tresna mugikorra gutan ere presente egotea, kasu honetan Itzuli.
Eta oso gogoan izan ditugu, jakina horrexegatik, belaunaldirik gazteenak garapen hau egiterakoan. Hau izango litzake beraz, kontekstua, hau da aurkeztun nik saldu behar nizuen itzuliren sarrera, eta orain Xabier Arrietak emango dizkigu xehetasun gehiago. Bera da teknikoa. Xabier. Bale, egunon, eskerrik asko. Bingen, aipatu dugunez, zenbaki batzuk eman nahi ditugu. Azken duela bilabete gutxi gora bera aurkeztu genizuen proiektuaren erabileraren zenbakiak. Dakizuenez hori euskadi.eus/itzulin daukagu jarrita webunean, eta azken asteotan egunero 50.000 eskaeretik gora daude egunero. Etengabeko hazkunde bat izan dugu, hasieran 10.000 inguru, prentsaurreko egin genuenean duela bilabete 10.000 inguru eskaera zeuden eguneko, eta etengabeko igoera horretan 50.000ko langa gainditu dugu, ez? Datuak esanguratsuak dira eta oso ez dakit, gu behintzat postasun handi sartu ditugu, ez? Ikusterakoan azkenengo hilabetean adibidez, 1 milioi bat eskaera egon dirala. Eta milioi horren eskaerak suposatu izan du 23 milioi hitz, eta eramateko liburuetara izango litzateke 20 Biblia gehi 15 onkizote mantxakoak gehi 10 Oliver Twist, hilabetean egin duen eskaera itzulpenak, itzulpen eskaerak olako tamaina ematen dute, ez? Como veis, os queríamos dar datos del uso del nuevo servicio de la traducción automática neuronal de Itzuli, y esta es la gráfica del uso desde la presentación que hicimos. Ese pico, el primer pico, es el de la presentación de hace 2 meses, ¿no? Antes ya lo habíamos puesto en producción sin publicidad y había un uso pues relativamente bajo, pero en cuanto lo publicamos o lo publicitamos, pues ahí se ve como semana a semana son picos de semana, ¿no? Se ve que los fines de semana el uso baja, pero que entre semana pues poco a poco pues se ha ido incrementando, pero sin parar, cada semana, hasta llegar a sobrepasar la semana pasada las 50.000 solicitudes de traducción diarias. Los fines de semana también, que es el pico el valle, pues ahí también veis que también poco a poco pues se va subiendo, ¿no? La otra peculiaridad de las estadísticas de uso es que se utiliza casi el doble el Norabidea de la dirección castellano-euskera que la de euskera-castellano. En este caso la gráfica azul sería la correspondiente al castellano-euskera y la gráfica roja sería la correspondiente al euskera-castellano. Esaten nuena, aipatzen nuena, hori gaztelania euskera gehien erabiltzen dela, bikoiztu egiten du, gaztelera euskarak, euskera gaztelerari bikoiztu egiten dio erabilera. Bestalde batetik ere, kalitatea ere hobea da euskera gaztelera norabidean. Hau arrazoi tekniko bat da, eta guk uste dugu hurrengo urteetan teknologiak hobetuko duela gehiago euskera gaztelera. Barkatu, gaztelera euskara. Zergaitik, euskarak daukan zailtasun, ez dakit, gramatikalatik edo, ez? Baina beste hizkuntza batzuk ere munduan badaude, egoera berdinen edo zailtasun antzekoak dituztenak, ez? Izan Errusiara edo izan Alemaniera, ez? Orduan, teknologiak hobetuko du denontzat, hizkuntza guztientzat, eta kalitatea hobetuko da. Gero, beste arlo batzuk ere landu behar ditugu itzulpen memoriak eta korpusak sortzen, ez? Baina teknologiak ere lagunduko digu. Eta ikusten duguna ere, lehen bingenek aipatu denez, erabilera oso zabaldua dagoela, ez? Arlo guztietan ikusten da, osasun arloan, hezkuntzan, administrazioan, erabilera oso zabaldua dagoela, ez? Eta 50.000 eskaerara heltzeko, ala beharrez, erabilera zabaldu egon behar da. Hemen ere ikusten dugu, ez bakarrik Euskal Herritik, horre ikusten den erabilera
estatu osotik eskaera asko daude, Europatik ere, Kanaritatik, Hego Ameriketatik, mundu guztitik erabiltzen ari dira, ez? Egiten ditugun numeroak, zenbakiak, ez dira, ezin dira zehaztu, eskaerak, 50.000 dirala egunero, baina zenbat erabiltzailek egin duten eskaera hori, hori zailagoa da kalkulatzen, erabiltzaile askok IP edo matrikula berdinetik ateratzen diralako, ez? Baina egiten dugun kalkulua da egunero 9.000 herritarrek erabiltzen dutela gutxi gora bera, ez? Eta hilabete osoan, ez dakigu, baina 50 edo 1.000 pertsonak erabili izan dute. Eta orain hori gaur aurkeztera gatozena, ez? Itzuli APP-a, telefono mugikorretarako APP-a. Sistema bietan dago ja abian martxan, Android eta iOS-en, eta honek daukan berrikuntza gehien bat, itzulpenak lehen ere egiten zituen webunean dagoen erreminta, baina daukan gauza berria edo da testuak ere ahots bidez sartzeko aukera ematen duela. Honetan ere gazteleraz hobeto egiten du euskeraz baino ahotsaren ezagutza, ez? Horrek ere dagoen korpusa gaitik da. Eta orain froga egingo dugu, froga txikitxo bat egingo dugu. Aldatuko dugu, lortzen badut hau desak... Ikusten da? Arrankatuko dugu itzuli APP-a, eta hemen ikusten duzu ebean daukalu botoitzu bat, ahotsa sartzeko, ez? Tabakalera eraikinean gaude itzultzaile automatikoaren froga egiten. Ikusten duzuen ez, hori estamos en el edificio Tabakalera haciendo la prueba del traductor automático. Hitz egin behar zaio ondo ahoskatuz eta astiro, bestela, igual ez du ondo jasoko ez, baina hori da norabide batean, eta orain beste norabidean egingo dugu, gazteleratik euskarara ez. Estamos en el edificio Tabakalera haciendo una prueba del traductor automático. Tabakalera eraikinean gaude itzultzaile automatikoaren froga bat egiten. Froga ikusten duzuen nahiko simplea da, baina konplexuagoak ere, azken baten honek egiten duena da ahotsa ulertu eta bidali itzultzaile, gure itzultzaileen neuronalari bidaltzen dio itzulpena, eta segituan hori ikusi duzu segundu baten edo segundu erdian erantzuten dizu. Orduan eraginkorra da eta oso denpora gutxian eta kalidade handiarekin, itzultzaileak ematen duen kalidadearekin egiten du itzulpena, ez? Hau da gure marka, itzuli, ez, euskerazko testuen itzulpen azkarra. Hauxe kontatu nahi genizuen, orain zuen... Sí. Sí que está con la prueba también, Bueno, la novedad de la APP es que hace lo mismo que hace el traductor automático, el traductor neuronal, ¿no? Con la misma calidad, porque va a la misma máquina a hacer la traducción, pero la novedad que tiene es que tiene un reconocedor de voz y puedes meter el texto, en vez de picándolo con los dedos, con la voz. Entonces tienes que hablarle intentando vocalizar y hablar seguido y bueno, despacio tampoco. Si lo haces rápido también te coge, pero una vez te reconoce la voz, te lo pasa a texto y el texto ese se lo cita al traductor neuronal y te devuelve ya traducido en los dos sentidos, el euskera-castellano y el castellano-euskera. Y lo hace, como habéis visto, en segundos. Es inmediato la respuesta. Aquí tenemos un déficit con el sistema operativo iOS. O sea, así como el Android, tiene 70 idiomas y el reconocedor de voz lo hace muy bien, en el iOS, para los iOS,
El de castellano y euskera lo hace también muy bien, con una calidad muy buena, pero el euskera todavía no lo ha incorporado. Es una asignatura que tenemos pendiente, que tendremos que ir trabajándola entre todos los próximos meses o años. ¿Con un corta y pega se puede insertar texto sin voz y te lo traduce o no? Sí. Tiene que ser leído. No, corta-pega también, sí. Leheno aipatu duzu, laiztek hirutan edo lautan badago intentzioa hizkuntza, badago intentzioa beste hizkuntza batutara eratzeko? Bai, ikusi dugu teknologia ez da problema kasu horretan. Itzultzaile honek alde batetik dauka esan dezagon tresna neuronala, nolabait esatearren, ez da? Baina jatorrian dagoena da urte askotan egindako testu bildumaen edo itzulpenen bilduma bat. 40 urte hauetan euskera gaztelania, gaztelania euskera testu asko bikoiz itzuli ditugu. Eta hor dago inarria honek ongi funtzionatu dezan. Beste hizkuntza batzuetara edo beste hizkuntza batzuetatik egin ditugun itzulpenak askoz gutxiago izango dira. Beraz, zenbat eta testu gehiago sartzen ditugun, euskaratik frantsesera, frantsesetik euskarara, euskaratik inglesara, inglesetik euskarara edo beste hizkuntzatan, zenbat eta testu gehiago sartzen ditugun, orduan eta kalidadea handiagoko emaitza izango da. Beraz, hor beste erronka bat daukagu. Por tanto, no se descarta trasladarlo en el futuro a la traducción hacia otras lenguas, como por ejemplo el francés o el inglés, pero como creo que el reto es también que vaya incorporando. A ver, Itzuli nos demuestra que es posible utilizar esta, vamos a llamarle, tecnología neuronal para realizar traducciones de alta calidad, ¿no? Esto es así en el caso del euskera y el castellano, porque bueno, llevamos detrás la tarea de muchas horas de traducción y del ejercicio de muchos traductores que han dedicado su tiempo y su profesión a traducir textos del euskera al castellano o del castellano al euskera. Esa es la base que utiliza Itzuli para realizar traducciones con la calidad que os estamos mostrando. En la medida en que seamos capaces de incorporar más textos traducidos del euskera a otras lenguas o de otras lenguas al euskera, la calidad que nos ofrecerá Itzuli con respecto a traducciones al francés, al inglés, al alemán o cualquier otra lengua, pues será también parecida, ¿no? Pero ese es el reto que tenemos, el de introducir datos de bases que relacionen el euskera con otras lenguas, que no sean el castellano, donde bueno, ya hemos avanzado mucho.